behin eta barren izenean eskerrak ematea, etortzeagatik. Guretzat ekitaldi honek helburu bakarra da alde neurrian hauteskundeak direla eta Elgoibarren dauden iritzi desberdinak eta mailaren gainean jartzea, zuei helaraztea eta zuek gero libreki ere parte hartzea, gurekin komunikazio hori sortaraztea, hori da gure helburu bakarra. Eta, ikusita hemendik argazkia pozik egoteko modukoa dela. Eta gero, hiru ohartxo, lehendabizikoa guk barrenetik 6 pertsonen presentzia iragarri egiten, baina gaur goizean 6garrena Alderdi Popularreko hautagaia den Javier Núñezek esan digu berak ez duela parte hartuko mahai honetan Eusko Abertzale ekintzaren parte hartzea konfirmatzen bazen. Barrenetik saiatu gara behin eta berriz pertsonalki ere zuzenean berarekin hitz egiten bere parte hartzea lortzen, baina bere alderdiaren erabakia izan da eta berak esan dit, hemen komentatzea alderdiak erabaki duela berak parte esantzea hemen gaur. Eta izan da gaur goizeko asuntoa. Bigarren oharra, euskarari dagokionez eta nabar eta oso argia denez, itzultzaile bat daukagu mailan, Ovidio Campello Alderdi Sozialista hautagaiarekin edo berari laguntzeko asmoz, guk barrenek euskaraz burutu nahi dugu ekitaldi hau, baina berari itzultzaileak itzuliko dio mahai inguruaren garapena, bere interbentzioak gaztelaniak izango dira, hala ere gure asmoa izango zen bereziki bigarren zatian, non zuek izango duzue protagonismoa, euskara izatea ekitaldi honen hizkuntza. Hirugarren asuntoa, metodologiari dagokionez, ohar txiki bat, edo bakarrik esatea, ekitaldi honek dituela bi zati desberdin. Lehendabizikoa, hemen nirekin daudenek izango dute protagonismo osoa, beraiek izango dute txanda itxi bat, 5-6 minutukoa bakoitzak, nun esango dute nahi duten guztiak, hor ez dago galderarik eta ez dago gidoirik, bakoitzak nahi duena esango du, eta ni saiatuko naiz zorrotza izaten denborarekin, 5-6 minutu hautagai bakoitzak, eta gero bigarren zatia, beste 40-45 minutukoa zuentzat izango da txanda. Eta maila horretan, zuek komentarioak, galderak, ekarpenak, nahi duzuen guztia egiteko aukera izango duzuek. Egin behar duzuen gauza bakarra da hitza eskatu, eta hemendikan saiatuko gara moderatzen jende nahikotxo gaude, eta gero beharrezkoa baldin bada ere mikrofono bat izango duzue guztiok argi entzuteko zein den pertsona bakoitzaren iritzia. Hau da metodologia eta hau da gure helburua, komunikazio hori lortzea. Besterik gabe, hitza emango diot lehendabiziko gonbidatuari, erabaki den ordena izango da azken udal hauteskundeen botoen kopurua, eta horrela ere egiten dut aurkezpena, lehendabizikoa Unai Zulaika hitz egingo digu, Ezker Batua Aralar zerrendaburua dena, hurrengoa Jon Feli Uriguen Eusko Alkartasunaren zerrendaburua, hirugarrena Ovidio Campello Alderdi Sozialistarena, laugarrena Iñaki Odriozola Eusko Abertzale ekintzaren zerrendaburua, eta lehendabiziko zatia amaitzeko Alfredo Etxeberria Eusko Alderdi Jeltzalearena. Besterik gabe, denboraren asuntoa gogoratuz, Unai Zulaika zorritzen da. Arratsaldeon, hemen buruzatzen guzti hori eta zorionak buruzatzen guzti hori bai, eta zain da gogoratu dezuelako. Zeren jakin badaki zen horako sakrifizioa beratzen dituen indarritzen zartuta. Ezker Batuak eta Aralarrek sortu dugu koalizioaren lehenengo aurkezpenetik izan dugu indarra batzuk izortzen du koalizioa dela azken. Gizarteak hori behar dugula oso sinesten dugulako. Koalizio berri batek berakin ekartzen dituen zalantza, populitasuna, kezkak bat egitean elkarra, ulertzeko alegina, ez dugu zutatuko Ezker Batuak ere, eta Aralarrek horrelako sentimenduak ekarri arazi dizkigula gogoeta.
Baina seinale ona dela hori uste dugu. Kultura politiko ezberdinetik gatozenez, ezberdintasuna baditugu onartzen dugu eta ahalegina egin dugu elkargunean topatzeko. Lau dira koalizioen ardatzak, Euskal Herria ezkerretik, justizia soziala, bakea eta autodeterminazioa. Lau puntu horiek kontuan eukitza, eta goberako errexea dituen beharrak eta garapenea berrera, Ezker Batua berdeak eta Aralarrek koaliziotik politika berri bat egiteko asmoa daukagu. Herritarrei zuzendua, euren ekarpenak eta partaidetza sustatuko dugu. Herritarren eskakizunak instituzioetan entzun behar direlako, eta koaliziotik hortarako konpromiso hartzen dugu hortarako. Elgoibarren bide berri bat egiteko prest gaude. Honen bestez, Elgoibarrerako proiektu aurkeztuko dizuet, izan ere Elgoibarrentzat proiektu bakar badago. Elgoibar eta Elgoibartarren bizi kalitatea hobetzea. Euskarazko bi zatik animo dugu lan. Alde batetik udaletxearen funtzionamentua aldatu, araudi organiko aldatu, eta bestetik herriak behar dituen ardura desberdinetan 25 proposamen. Lehenengo zatiari dagokienean, udal araudi organiko garbi bat bilatuko dugu, inor nahi dituen kritikak, aportazioak eta proiektuaren parte hartzeko ez desan trabarik eduki. Herritarren partaidetza sustatuko dugu, eta herriari dagokien arlo guztietan, baina batez ere aurrekontu partizipatiboetan. Hortarako udal araudi berri honetan herriaren partaidetzak hartuko du zatirik handiena. Herritarrek erabakiak hartzeko aukera izan dezaten, neurrira egindako arauak sortuko ditugu eta partaidetza hori aseguratzeko arau propioak. Arlo ezberdinetako 25 proposamenen oinarria hurrengo hau. Justizia sozialaren alde lan egitea. Guztiontzako etxebizitza duina lortzeko bideak zabaltzea. Zerbitzu publikoen defentsan egitea. Gardentasuna eta diru publikoaren erabilera egokia egitea. Kalitatezko hezkuntza publikoaren alde lan egitea. Behartzuen eta baztertuen egoerei irtenbideak bilatzen egotea. Euskararen normalkuntzan eragiteko neurriak hartzen jarraitzea. Kultura herritarren denen eskura jartzea. Ongizatean sakontzea. Ingurumena eta garapen iraunkorren alde egitea. Jazarpenen aurka, arraza, sexu eta edonolako bereizketaren kontra tinko agertzea. Eta genero berdintasunen aldeko borroka egitea. Honen guztia kontutan edukirik aurrera ateratzen nahi ditugun ideia proiektu eta konpromiso batzuk aurkeztuko dizuet. Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailean sortu zen bizigune programarekin bat egingo dugu. Elgoibarren 600 etxebizitzak kaleratzeko eta alokairu soziala bermatzeko. Industrialdetarako, herrialderako eta auzoetarako irisgarritasuna hobetuko dugu. Bide gorriak eta oinentzako bideak sortuko ditugu. Eta udalerrian bertan barruko autobus linea jarriko dugu agian. Indoor kiroletarako eraikina egingo genuke. Hurrengo 4 urteetan kirol patronatuko abonatuek ordaindu beharreko prezioak KPI-aren arabera igoko ditugu eta ez gehiago. Auzoetxe kultural eta ludikoa sortuko dugu. Mendiko zirkuitua sortuko dugu Elgoibarren inguruan. Bertan, atseden lekuak, umeentzako jolasak eta bertako flora eta fauna zein den azaltzeko irudi testua jarriko ditugu. Erdialdean jarduera orokorrak garatuko dugu. Hirigintza berreskuratzeko eta erdialdeko etxebizitzak bere horretan usteko diru laguntzak eskainiko ditugu. Termiten arazoari eta fatxaren sartzeari estopa handioa jartzean nahi dugula. Zuzkidura ekonomikoa abian jarriko genuke adinekoi etxez-etxeko zerbitzua eskaintzen dieten dendariek. Aurrekontuen helburua zein den eta gure zergak nola inbertitzen diren zehazteko orduan, udalerrian eragin zuzena daukaten gai zehatzei buruzko herri galdeketak egingo ditugu. Elgoibarren euskararen erabilera sustatzeko nahian, euskara batzordeak duen aurrekontu handituko dugu eta beste 3 ekintza berria martxan jarriko ditugu. Euskarazko materialaren urteko azoka, zinemaldia euskeraz eta antzerki jaialdia euskeraz. Baditugu proposamen gehiago, bai aurretik esandako arloetan eta bai beste batzuetan. Guzti honekin bilatzen ari garena herritarren neurrira egindako herri bada. Modernoagoa, solidariagoa, aurrerakoia, zabalagoa, sozialagoa, baina batez ere herri ilusionatuagoa. Proiektu berri eta ezberdina martxan jartzeko prest dagoen herria. Aurrera egiteko arriskua hartzeko prest dagoen herria. Partaidetzaren kulturan norberaren egin duen herria.
4 urtean behin erabakitzeko eskubidea bakarrik dutela sinisten ez duten elgoibartarrak nahi ditugu. Gure helburu nagusia igualitarismoa da. Hau da, pixkanaka desberdinak berdinagoak izatera iristeko. Koalizioa inon beharrezkoa da Elgoibarrena. Elgoibarren aldaketa behar delako. Ezker Batua berdeak eta Aralarrek posible egiten dugu aldaketa. Elgoibarren alternatiba behar da eta Ezker Batua berdeak eta Aralarrek posible egiten dugu alternatiba. Elgoibarren bide berri bat egiteko prest gaude eta egingo dugu. Besterik gabe, eskerrik asko, eskainitako minutu egongatik, bai barneko zuzendaritzari eta bertan biluzaten guzti. Kaixo, arratsaldeon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, 6 minutu egunez, nik sobratu 6 minutu, 5, ez dakit, labur izango gara. Lehenengo eta behin, beste honean barrenean galdetu zidaten, ia segatik emandoten pausua zer dagoen moduan aurkezteko eatik. Eta izan da urte bete, esan sartzen nire asmoen artean, politikan sartzerik, ez? Baina, ia asko urte garen eatik ditu zidaten, proiektu bat aurkezteko, azkenengo 4 urteetan nire gauzak adieraziz, eta horrengo 4 urteetako proiektua zein dan ikusiz. Eta benetan azkenean, lehek esan da moduan, pausu garrantzitsua da, gaurko egoera ez talako nena, holako, jendeak beldur diola sartzea, erabakinaban asko petatu ondoren, hemen zara. Eta azkenean ilusio sartzen dugu, batez ere ikusten dugulako gauza asko egiteko dela egian. Eta nik beti politika mailan bi eszenatokio, bi leku uste ditut, bat da nazio mailako politika eta beste herri mailako politika. Horan, politika, Elgoibarren uste eak azkenen urteetan eramandaban politika, benetan herriaren aldeko politika ez dara, gauza asko ditu, gauza konbido bezki gauzatuk ez ziren ondorengo, baina uste gauza asko banak ondak indiala. Eta horretik gure proiektua, 3 ardatz nagusietan, hiru hildo nagusitik bideratzen da. Alde batetik euskera, beste batetik kirola, eta beste batetik gaia hirigintza eta pixkat hor barnean sartzen dira gauza guztiak. Euskera aldetik, azkenen urteetan euskeran aurrera paso handia Elgoibarren ikuste dut. Hor dago kontseiluak mandiguten puntuak eta ikuste dut ezagutza mailan nabarmena da euskerak egin duen aurrera pausua. Baina lan handia dago duen erabilera sustatzen, ez? Eta horrekin lotuta gauza asko daude baina etorkinak eta etorkin gehiago daude Euskal Herrian. Etorkinak integratzeko modu bat hizkuntza bera da. Hizkuntza guk galtzen badugu azkenean hizkuntzak, horrek gure nortasuna galtzen dugu batean orduan, nik uste erronka handia da horren urteetan erabilera hori sustatzea batez ere datorren jende berria integratzeko Euskal Herrian orduan. Gure aldetik euskera kontua mentzat politika izango da erabilera hori sustatzea eta horretarako gaur dauden politikak jarraituz beste batzuk ere erabilera hori sustatzeko politika berria esan. Gero esan dut bigarren da kirola gauza asko dira, baina badaude gauza asko egiteko, orduan kirolan aduan adibidez guretako bada kiroldegia txiki geratu da eta kiroldegi hori antzeko proposamen bada dago eta horretan lanean aritzuko gara. Eta gero beste instalakuntza batzuk ere hobetzeko, frontoia adibidez. Horretarako bentzat, azterketaren bidegarretasun ekonomikoa posibiletan edo ez, edo bentzat, azterketa hori ez dugu esaten ingo dugunik, baina, pentsatzen dugu, badoela gauz batzuk aztertzeko. Eta hirigintza mailan, jarri dago, etxe bizitzak, uneik esan da moduan, berak komentatu du, 600 etxe bizitza daudela utzik, niztak izan dira gutxiago diran, hor barengo batzuk edo metodo batzuk erabilia hori aztertzeko, eta nik ez dakiz hori benetan dan, baina bai merezi dago azterketa sakon bat, azken bolan etxe bizitzak pidaban gorakarako duan. Kostu egiten gure indarrak moda argi dago etxe bizitza
babes ofizialeko etxebizitza horren potentziazioan gaur egungo gazteek lan arazo daudenez eta lan prekariedade badagoenez, etxebizitzetara heltzeko aukera bideo izan zaten. Eta batez ere alokairuko etxebizitzetan. Eta hor azkenean egiten dira proposamenak gure aldetik danak gure bagaileko dure eta gure indar hortik moda etxebizitza mailan. Eta egintza baian, beste gauz asko daude danen ez luzatzearen. Azkenean ikusten da, adibidez, gai auketzen dira azkenean baztetan gehi asko, bada aparkalekuena, autoena, arazo larria da, gero eta auto gehiago ez da mantzako autokirik, eta baina badaude ideia batzuk, aparkalekuak daudenak aprobetxatzeko, eta batez ere gure adin handia da, gaur egun dauden aparkalekuak eta dauden gauzak aprobetxatzeko dauden arauak bete daitezen. Gaur egun badagoela arauak ez dira betetzen, eta hor agin handian edo egitea. Daudenak aprobetxatzeko eta berriak sortzen azterketak egiteko. Eta hori hirigintzari. Eta gero beste gauza asko daude hirigintza barruan, gure proiektuen barruan daude gaur egun dauden adin guztietarako esparruak sortzea adibidez. Gure ikusten duguna da, zaharren egoitza gaur egun txikitatzen da, horren berrikuntza bat edo leku alternatibo batzuk berretxu, gazteentzako gaztelekuak, pila bat daude gaur egunean inbiar daudenak batzuk handia egiten azken guztietan, ez da martxan daude, eta proiektu ezberdin horiek jarraituko ditugu. Eta gero, ezin dudaztu Elgoibar herri industrial bada. Elgoibar zeroa baldin bada Euskal Herrian eta Espainia barruan, eta Europan izena baldin baduka da makina herramientan hiru darako. Eta lurzoro industrialan gai arazo larri bada guretzat ere. Eta hor ere badaude proiektu batzuk, eta badago maila gutxiko poligonoa, eta beste gauzatu, eta hor nik uste alegin berezi bat dira dara. Eta horrek lotu adibidez egon da meka proiektua enpresa eta demagon ikasketak edo hezkuntza eta enpresa lotzeko proiektu ezberdinak martxan daudenak eta benetan aurrera ataratzea Elgoibar zerbait zen behar da etorkizunean eroai aurrera ataratzeko alegin berezi bat eta hurrengo belaunaldiak eta kompetitibidade hori ezaten jarraitzeko eta Elgoibar industria mailan goi mailan egoten jarri izan. Eta, nik uste dut gutxorara denbora agertzen egin ezela orduan, besterik gabe, eskertu nahi zuek hona etorri izana, posten benetan hainbeste jende ikusteak, normalian Elgoibarren ez da normal izaten, eta benetan eskerrak gure partetik eta batez ere igandian botu ematera gutxea, hori gure nahian. Eskerrik asko. Bien, arratsaldeon, buenas tardes. En primer lugar, dar las gracias a Barren por habernos invitado y a todos nosotros por haber acudido a este acto. Voy a intentar en estos 5 o 6 minutos un poco explicar las ideas que los socialistas tenemos para Elgoibar. Voy a explicar algunas ideas y algunos temas concretos. La primera idea que nos planteamos los socialistas es hacer pueblo, hacer Elgoibar. Hacerlo entre todos y contando con todos los partidos, con todo tipo de asociaciones, con los distintos colegios, con los empresarios, con los sindicatos, con los jubilados, con los jóvenes. En definitiva, se trata de construir un pueblo entre todos en el que todos estemos a gusto. Segunda idea, estrechar relaciones institucionales. Creemos que hay que estrechar relaciones institucionales con nuestros vecinos, con el resto de ayuntamientos, con la mancomunidad, con todos los estamentos comarcales, también con la Diputación. Tercera idea, estrechar relaciones con los propios trabajadores del ayuntamiento.
propiciar un clima de trabajo en el que se sientan bien y con su colaboración los políticos puedan realizar su trabajo en confianza. Cuarta idea, de escuchar a los ciudadanos, abrir las puertas a todo ciudadano que tenga un problema o alguna idea que exponer, acercarnos a los ciudadanos, hacer un ayuntamiento más participativo. Y quinta idea, techos y bolsillos de cristal, absoluta transparencia pública de las cuentas del ayuntamiento y absoluta transparencia de los gastos de sus representantes. Algunas propuestas concretas. En el tema de vivienda. En el tema de vivienda nos planteamos hacer un pacto entre el Gobierno vasco, la Diputación y el Ayuntamiento con el objetivo de poder garantizar una vivienda digna a todo el mundo, tanto en alquiler como en compra. Pensamos que en el tema de la vivienda el Ayuntamiento tiene que hacer un esfuerzo en facilitar espacios donde se pueda construir para que las viviendas puedan hacerse a un precio asequible. Sobre los barrios, planteamos que hay que rehabilitar los barrios a través de programas de intervención integral que incorporen dotaciones sociales, mejoras arquitectónicas, de accesibilidad y de seguridad. Es verdad que se están haciendo cosas, pero pensamos que hay que hacer bastante más. Urbanismo. Urbanismo, planteamos garantizar el crecimiento ordenado de nuestro pueblo, favorecer el desarrollo sostenible en beneficio de toda la comunidad, una gestión democrática, transparente y éticamente responsable. Con el tema del mercadillo, nuestra posición es que vuelva al centro del pueblo, ya que ha quedado perfectamente demostrado que nunca debió salir de dicho centro. Aparcamientos. Planteamos afrontar la construcción de aparcamientos en los distintos barrios y sobre todo la construcción de aparcamientos subterráneos en la Plaza Chiquita. También pensamos que hay que educar a la gente en el sentido de utilizar el coche lo menos posible. Y asimismo planteamos que hay que hablar con Euskotren para facilitar el acceso de los trabajadores a los polígonos industriales y estaríamos también por la creación de un autobús que recorriera el pueblo y acercara a la gente de los barrios al centro. También, por supuesto, los polígonos industriales. Los polígonos industriales. Pensamos que efectivamente la base del Goibar es la industria. En ese sentido hay que facilitar a las empresas terreno para establecerse, pero hay que hacerlo de una manera ordenada, de tal forma que no nos ocurra lo que nos está ocurriendo en estos momentos, que no tenemos accesos para los peatones a los polígonos industriales. Plantearíamos que se hagan accesos para los que ya hay, que andando se corta uno la vida para poder llegar, y que en los que se construyan se garantice este acceso. Asimismo, planteamos que habría que adecentar y hacer públicos el paseo de la ribera del Deva, desde la calle Santana hasta Máuzara, recuperar el antiguo camino desde Lenuchiqui hasta Alzola y construir un paseo hasta Lorenzo sin peligro para los peatones. Asimismo, habría que dotar de algunas infraestructuras a la zona entre el Neto y el puente de Melitón, bancos, etc. Seguridad. Los socialistas pretendemos reforzar la seguridad de nuestro pueblo, modernizando y dotando de medios a la policía local y estableciendo una coordinación con la Ertzaintza para combatir el delito y proteger las libertades y los bienes del conjunto de la ciudadanía. Víctimas. Los socialistas nos comprometemos a levantar en el Goibar espacios de la memoria, es decir, monolitos, calles, plazas, etcétera, de todas las víctimas del terrorismo, y establecer un día especial de cada año, que cada año exprese el recuerdo y el homenaje hacia las víctimas. En el tema cultural planteamos afrontar la recuperación de las escuelas de
Padre Aguirre hay un proyecto viejo que está ahí pendiente, que está ahí parado. Habría que rehabilitar las escuelas para que junto con la Casa de Cultura se forme un gran espacio cultural. En el tema del empleo, pues, planteamos impulsar el desarrollo económico de Goibar para lograr más y mejor empleo estable y de calidad. A los jóvenes apostamos igualmente por un mayor protagonismo de los jóvenes en nuestro ayuntamiento, conscientes de que la juventud tiene mucho que decir y que aportar a la hora de fijar prioridades en cuestiones de tanta trascendencia como son, entre otras, el acceso a la vivienda, el empleo juvenil, las políticas sociales de igualdad, la integración social de los emigrantes, la protección del medio ambiente de nuestro pueblo y el desarrollo de nuevas alternativas de esparcimiento y de ocio. Bien, esto sería en líneas generales y resumidamente lo que planteamos los socialistas. Pedir excusas por no saber euskera y agradeceros a todos vuestra presencia. Eskerrik asko, hemen guztiarren hitz egiten. Nire egoera ez da beste egoera bezalakoa, badakizue, eta ni hemen hau hain egoeren izenean, baina hemen egon ziteken baita ere ASB edo beste ezker abertzaleko beste zerrendak, eta badakizue denok, espainol horren arabera ilegalitatuak daudela, komuniatzen. Orduan, lehenik eta behin esan behar dugu, ezer aldatu ezean, ezer ez bali aldatzen bintzat, udal hau ez dela guretzat demokratikoa izango, eta arrazoia simplea da. Udal honen eraketak ez du herritarren nahia izlatuko. Orain 4 urte bezala, orduan enbio, udaleko bigarren indarra izatea lortu zuen, ia 1000 postekin, eta orain ere ez dirudi gauzak aldatzea doazenik, eta lege aldetikan ez da bintzat aldatuko, ez da nahiko edukagian, beste orain egingo dizuet proposamen bat horri buruz baita ere, eta ergoera demokratizatu daiteken udal honetan. 4 urte hauetan, udalaren lanari dagokionez, eta ikusten dut inok ez duela esan, baina diagnostiko bat egin ez dut, eta diagnostiko hori garbia izan da, guretzat jarrera aldetikan udal hau egon dena iluna izan da, eta uste dugu herritarrekin ezer jakin ez dutela ezer jakina izan. Gaiaren anketari dagokionez, guretzat baita ere udala eskuineko udala izan da, eraikuntza masiboa eta neurrigabea ikusi dugu, batetikan etxe bizitzen inguruko espekulazioa bultzatu da, bestetikan egunen industria erraldoiak eta planteatu ditu, plan eta proiektu guztiak plangintza orokorretik kanpo egin dira, arau subsidiarioak esan zuten aldatuko zituztela, baina ez dituzte aldatu nahi izan. Guretzat baita ere, 4 urte hauetan nabarmena izan da arlo sozialekiko, herritarren beharrekiko nolabait sentsibilitate falta. Ekipamendu buruzko beharrak eta agerian geratu da. Arrazolarria dauzkagu, kilotegian, edo zaharren egoitzan, edo eguneko zentruan, eta ongizatea ere, iruditu zaigu guri, erabat utzita izan dutela. Eta, oroar, orain egin duten azkenengo ebaluazioa nahiko eskasa izan da. Baina egin esango didate horrek, aldatu egin dutela, eta egin dutela. Espero dugu horrela izatea baita ere. Orduan 4 urte hauek ikusita gero, gure proposamenak, gure herri programan agertzen dira, orain guztunatuko ditugu herri programa, gaurtik aurrera, zagitekatu dira. Eta, herri programa hau, dozenaka herritarren lana da, eta, nolabait guztion artean erabakitakoa, sektore desberdinekin egindako herri programa da, eta, lehenik izan behar, azken 4 urtean egitatu ditugu, urtsuneak, berriz ere zaiatuko gara azaltzen, inbiok izatez, askotan zarratu izan dituenak, eta egia izan, gizarteratuta daudenak itxuraz, ikusten hauen programak eta, entzuten dut, esan ditugun gauza asko, orain, ateratzen ari direla.
prioritate bezala, batez ere, alde batik anazteko, udal parte hartzailearen inguruan, eguneko luke pixkat sakontzea, udal berri honek, bai batzordeetan parte hartzea handiago izateko, bai plenoetan eta hiritarren parte hartzea izateko, eta behar baldin badira herri konsultak egiteko, izatez, bere garaian Euskadioarekin egin zen herri konsulta bezala, ez zen ofiziala izan, baina, nahiko genuke baita ere, behar denan, lau urtetik behin bozka ematea, ez dela benetako demokrazia edo demokrazia oso burritza dela, eta demokrazia parte hartzailea ziurtatu behar dela. Gero beste prioritate bezala, ARU-ek, kasu honetan, ekipamenduak eta herritarrentzako zerbitzuen falta handia ikusten da. Plaza Txikiko aisialdi gunea, guretzat oso importante izan da, azken lau urtetan sozialikatu da hori, alde batetik Plaza Txikia bera, plaza bera, Aita Agirren eraikin hori, nola konpondu eta zer nola jendearen zerbitzua jarri, eta azpiko parkin hori baita egin, hori gero herria peatonalizatzeko, eta hori guztia musika eskolarekin bat, aizia gunean bat sortu daiteke, kulturgunea izan daiteke, agian liburutegia edo metatzeko esango litzake, daukagu itxita, mora izan beharko litzake, eta preste hongo gineke beste alderdi guztiekin horri buruz hitz egitea. Guretzat beharrezkoa da orain erdian alako aizialdi gune bat izatea. Beste arazo larri bat ikusten dugu San Lazaro egoitzan, askotan esan dugu, San Lazaro egoitza residentzia bezala sortu zen, eta horregatik erdian jarri zen, baina gero orain ospitale bihurtu da, baina, residentzia baten zerbitzuarekin ospitale bihurtu da, eta eduka gutxienez, joan dira, ospitale baten zerbitzuak egiten pixka bat zorren amartza. Oda guk uste dugu hori pentsatu egin behar da berriz, egoitza bat baldin bada, eta zarren egoitza baldin bada, ondo dauden eradituen egoitza bat baldin bada, beste modu bateko izan behar dela, eta orduan beste behar bat egongo litzake, zar gaixoak eta atartatzeko eta bat. Orduan hor ere, prest daude baita ere, zuekin hitz egiteko horri buruz, gainera, espera duzuela zuen programetan eta bat. Euskararen erabileran ere, ikusten dugu, ez azkenengo datuak nahiko argiak izan dira, lortzen ari da eskoletan eta eguneko egunak euskeraz jakitzea, baina gero erabilera oso eskasa da, eta hor, ez dakit noraino, udalaren bizibertze plan horrek funtzionatu duen, agian oso era burokratikoan funtzionatu du, eta gero badaude beste gai batzuk, etorkinen gaia, baita aipatu da, eta nik azkenean beste gai guztiak izan dute, daukagu gauza ez berririkan, esateko beziketan gauzak sakondu egin behar direla, eta aztertu egin behar direla, esateko etorkinen gaia. Guk nahiko genuko baita esateko emakumeen arloa indarretea, eta zain berezia jartzea, azken den moretan baita ere emakumeen kasua, eta sensibilizazio handia dago gai honetan, violentzia domestikoa dela, eskubideen berdintasuna dela, torre guztiak eta bermatzeko. Bestalde iruditzen zaigu, hirigintza arloa importantea dela, eraikitzen denak, gure herrian gerria baldintzatu egiten du, eraikin bakoitzak, eta askotan ez gara konturatzen, esaterako, malan etxeazkietan, parkinak egin izan bagenitu, orain, herria beste modu bateko izango ditzake, edo etxeak egin beharrean zarren egoitza egin izan behar baita herrian antolakuntza beste bat izango ditzake, eta oroar, hirigintza oso zait importantea da, herri osoa baldintzatzen duelako, eta gure etorkizuna herri bezala baldintzatzen duelako. Ondo pentsatu behar da, gauzak nola egin, eta hor daukagu etxe bizitzen arazo hori, baita ere aipatu dena, guretzat etxe gintza hau 5 urtetan 700 etxe egitea, iruditzen zaigu izugarria, iruditzen zaigu gehiagizoa, eta, pentsatzen dugu, erabili dela UPO-ko etxe horien aitzakia nolabait gero etxe libreak egiteko, ezken batez egun darbiko bakarrik egin dira UPO-koak, baina beste 600 egin dira libreak, orduan UPO-koak behar baldin badira, behar dira, baina uste dugu beste etxe libreen arazo hori eta espekulazioaren arazoa moztu egin behar dela. Eta, beste gauza asko daude, bat gune industrialeko bakena, baitera aipatu duzue, orain morkerikan egin nahi da gune industrial erraldoi bat, eta orain igoitxin baita beste bat aprobatu da,
esi arkitektonikoak esaterako ez dira ikutu orain laguntzen eskatzen genituen esi arkitektonikoak eta daudenen harrera horiek eta kentzea eta bar, lan gutxi egin da hortan, dut uste zer egindarikan, eta jarraitzen dute udalak berak dauzka esi arkitektonikoan. Rotonda arriskutsuak ere hor daude, eta horretarako uste dugu arau subsidiarioak eraberritzea ezinbestekoa dela. 1992an Euskagu eginda arau subsidiarioa, baina hainbeste aldaketa egin dira, azkenean gura guztan 22 aldaketa egin dira, arau subsidiarioetan, azkenean arau subsidiarioek ez dira ezer, birrinduta daude, hain zaharkituta geratu dira, gauza guztiak egiteko arau subsidiarioak aldatu egin dira, hori ezin da egin dugan, anitza horrokor bat behar da hori egiteko. Ezin da egin hori, zaharkitua daudela eta aldaketak norberari komeni zaioan bakoitzan aldatuta. Orduan, guk uste dugu esaterako alde zarrean plan berezia behar da, alde zarrean etxe asko egiten ari dira bai momentuan, etxeak eraberritzen ari dira, eta gaina eskubide guztia dute horko jendeak etxeak eraberritzeko, baina, hor, 1980an ja komentatzen zen plan berezia behartzela, eta orain dikan 2007an ez daukagu plan berezirik, eta hor, baita ere, plan orokorra biharko litzake, eta, bueno, azken batez hori, beste gai asko daude, esan dugun hau ere esateko merkadilloaren gaia, eguneko zentuarena, politikopetegiarena, zailo benterako bidea. Azkenik, ez nuke nahinik bukatu hasierara itzuli gabe. Hau da, etorkizunera begira, erabat desberdina izango da gure ordezkaritza onartua badago, eta legalki egin daiteke, edo ez baldin badago. Desberdina izango da, zinegotzi lapurrak badaude, edo ez badaude. Gure eskubideak onartzen badira, ala ez badira. Guk ez dugu gurea baino eskatuko. Eta uste dut, herriarentzat guztiontzat onerako izango dela, denon artean adostasun bat entzera. Horregatik, ANV prest dago, beste alderdiekin hitz egiteko, eta adostasun batera heltzeko udalaren demokratizazioa helburu. Gure egiten dizuegu, hauteskunde ondoren, hauzia konponbidean jartzeko zerbait egin dezakegu. Atzalde hon, eskerrik asko izotzeatik, eskerrik asko komiteagatik, digo garko barrenik. Esto, Alfredo Txoireniz, berrogeta dute dakat, asko esantzen zuen, esantzen ez nazurenetako, egogarren jaioa, egogarren bizitzen naiz betik, lanbide heziketa ikasketak egin dituen, eta gaur egunean, makina herramienta inguruan, Durangoko herrian lan egiten dut. Udalgintzan, udalaren inguruan egiten hasteko, izan behar dut, eskako horatzean nahiko nuke, 8. legealdi demokratikoa gala hau, udaletxean ezten dena. Hasiera batean, zerrekin asko zegoen udaletxeak, egoigarren, azpigituretan lan asko egin da egoigarren, esan ezago errekako obrak, politikoldegia, zalazero gitza ez zegoen, gauza asko atera dira aurrera urteetan zehar, inbertsio handiak egin dira urteetan zehar, eta honek bere denboran diru arloan, egoibarrek egoera estatik hasi zituen diru arloan. Gaur egun egoibar udala diru arloan ondo dabil, arazoa, irenen arazoa, barrekuntzen arazoa gainditu da, eta behar bada, topatzen gara gaur egun, ondo hornitutako herri batekin, baina egia da, egitura asko, azpigitura asko berritu, ero herriaren beharretara egokitu beharra dagoela. Hori, uste denok onartzen dugula, maiontan garenak, eta hortan jardungo dugu hurrengo urteetan. Egoibar, nik esango nuke herri horrekatua dela. Eta herri horrekatu bat izaten jarritu behar dugu. Eta hortarako gure lana behar da. Hemen aipatu direan gauza asko, puntu asko, behar bada garantitxoena danok daude egin behar direnak. Danok hitz egiten dugu, politikoldegiak, danok hitz egiten dugu San Lazaro egoitzaz, danok hitz egiten dugu aparkalekuetaz, badakigu sei gaitaz hitz egin behar dugu horreko legislaturan. Badakigu. Nik hiru esparru
hiru puntu aipatzea nahiko nituzke udalgintzan. Bata, nola lan egingo dugun Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Eusko Alderdi Jeltzalearekin akordioa topatuko dugu. Eta hortan saiatu gara, oinarte, baina, enfasi berezi bat bileko dugu akordioari. Konpromisua da, gure aldetik, konpromisua da, eta hontan oinarritu gara eta saiatuko gara. Bestalde, asko hitz egiten da parte hartzeari buruz, herritarren parte hartzeari buruz. Askotan, errez hitz egiten da herritarren parte hartzeari buruz. Askotan, esaten dugu, edozein gauzagatik, erreferendum bat egin behar dela, herri kontsultak, plenotan hitz egitea, komisioetan sarre. Ez dago honen beharrik, herriaren parte hartzea edukitzeko ez dago honen beharrik. Herriaren parte hartzea da, herriak eman dezaken iritziak, ideiak, informazioak jaso, eta gero komisioetan o batzordetan alderdiak egin behar duten lana egin. Eta egin behar duten lana egin da adostasunak lortzea. Eta adostasunak lortzeko biara egitezko informazioa. Eta informazio hau lortu daiteke inolako erreferendunik gabe eta bakarrik herriko eragileei galdetuz. Eta badagoz tresnak eta badagoz metodoak aurrera eta hartzeko. Oain, metodologia bat behar da, eta ez da topatu behar presioa edo olako zehozer. Topatu behar da ideiak, iritziak, informazioa lortzea. Hori aztresna, egin daiteke, eta egingo dugu. Gero, nahiko nuke udalgintza o udal lanaren inguruan eskat erresumentxo bat, ero bizko pasako nezatik, egun hauetan jasoko duzu zuen etxeetan gure programa, zehaztuta, puntuka zehaztuta, eta irakurriko duzute eta horrekusiko duzute zeintzu izango diren gure guk eskaintzen dieguna herri honi. Baina, resumen gisa esango nuke, irigintzan adibidez, irigintza diegunean, beti tortzatako burura, aparkalekuak, etxeak, ero olako gozak. Irigintza hori baina asko gehiago da. Irigintza da, zerbitzu orokorrak eta basikoak egoerako eskina guztieta zabaltzea. Adibidez, urra edabetegin dura, baserritara zabaltzea. Urzikinak ero jasotzea eta depuradore batera bialtzea. Kaleak argitzea. Ez dira bakarrik irigintza eguneroko lana da. Eta hortan nabaritzen da udal bat ondo dagoen ero ez. Garretza da diru asko gastatzea, obra handi bat egiten, baina garretziagoa da azpiegitura basikoak leku guztiak daitezen. Etxe bizitza inguruan ere asko hitz egiten da, baina gure aldetik helburua etxe bizitza inguruan lehenengo etxe bizitza izango da. Lehenengo etxe bizitzak sekulako garrantzia du, eta gehienez sekulako garrantzia du gazteengan. Gazteengan beraien emanzipazioa jokoan dagoelako. Eta, gure udalak bera bakarrik itxe egitezake arlo gontan, baina, bideok esan duen moduan, beste instituzio batzuekin elkarlanean egin ditu. Eta horrela, gure alderdiak, Foru-Aldundirako aurkezten duen programan, garrantzia asko ematen gai honi, eta kopuru handiak egiteko asunago, behintzat, adibidez, tasatutako etxeetan, alokairiko etxeetan. Proteziozko etxeak ere bai, baina proteziozko etxeak askotan behar gehien duenari ez gaio tokatzen. Alokairuak behar bantaiak ditu. Adibidez, gazteen mugikortasunako ez da zokorik. Etxe bizitzatzea ustea bai. Oain, gero, ongizate arloan. Ongizate arloan, argi dago gure nagusiak, adibidez, eskatzen dute. Gure nagusiak atentzioa eskatzen dute. Atentzioa,
eta beraiengan behar dute zerbitzuak eskaintzea. Ez dut asko eskatzen. Behar dutenek laguntza behar dute, etorkinek adibidez laguntza behar dute gizartean sartzeko. Konpromisoak ere hartu behar dituzte etorkinek, baina guk ere hezkuntza arloan, lan munduan sarreran edo sozial arloan egin dezakegu zozen beraiengatik, baina beraiek ere onartu behar dute gizartean sartu, gizarte ezberdin batean sartu behar dira eta arau batzuk onartu behar dituzte. Ongizate arloan, asko aipatzen ari gara azkeneko gola honetan Salazar egotza. Berri egin behar den, ez den egin behar, gure konpromisoa da egoitza ero azpiegitura hau herriaren neurrira egitea hotea. Eta hortan egituko gara. Hezkuntza, gazteen hezkuntza, garrantzi handia du honek. Garrantzi handia du. Eta orientazioak erra da gaztetu bilatu ditzake. Gazteak orientazioak laguntza baldea dute zarekan. Askotan, universidadea aukeratzen dute, baina universidadea aukeratzen dutenean denek ez dute lortzen gainditzea. Eta asko batzera jartzen dira eta pertsonalki garapena ez dute lortzen. Hezkuntza kalitatezkoa izan behar da. Kalitatezkoa eta hezkuntzan bitartez gazteeri lanpostuetara sarrera egoki bat eskaini behar dugu. Kontutan hartzen dauzue, gai asko gazteengan zerikusia dute. Etxebizitza, hezkuntza, gazteengan sekulako zerikusia dute. Kultura eta kirola. Kultura eta kirolak nik uste dut egoeraren ondo garela eskaintzan ondo garela, eta hemen eskertzekoa da eta laguntzekoa da eragile guztien lana. Kultura eta kirolean egoer mailan mugitzen den jente guztia voluntarioa da. Eta hau ezin dugu bukatu, baina oso garrantzitsua da. Bestela, dugun eskaintzak ez dut jasoko. Euskara munduan erabilpena bultzatu egin behar da. Zeatik ez badugu erabilpen kalean galdu egingo da. Eta askotan eskatzen dugu udaletxea juten geranean, ambulategia juten geranean, estagina juten geranean, ez dutela euskara erantzuten ze hizkuntza erabiltzen dugu. Euskara munduan autokritika bat ere jaso egin behar dugula gure buruari. Udalean, gure asmoa da, udalean, euskara munduan, ni bereiziko nuke laneko hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza. Behar bada, laneko hizkuntza, ezken ginen zure lankideekin, oitxura bat duzun hizkuntza erabiltzen. Baina, zerbitzu arloan, udalak euskara zein da. Euskara, norbait, udalea joaten denean, euskaraz egiteko eskubidea du. Erdoan, hau gainitu egin behar du. Eta gero, herri guzti, herritarrok hartu behar dugu konpromisoa euskara egiteko, besterik ez. Eta euskara inguruan, gai garrantzitsu bat dago, zaten gaur egunean, gazte gehienek euskaraz ikasten dute. Eta lan mundura joaten direnean, berdera egiten da. Gero, denporarekin euskara galtzen dira. Hemen ere, finantzako bat egin. Industria. Deno dakigu, industria dela egolako motore, eta lagundu behar dugu, industria barik egoera ezin da bizi. Eta makina herramienta industria, gaur egunean arazo batzu ditu, eta egoera eskatzen nahi ere beste industria mota bat eskatzea. Makina herramienta mundua bizua da diate bat dagoenean, beste zezore dituzko. Eta hori aztertu beharra dago, eta enpresa munduarekin lan egin. Landa ikununea, zesan dut ego landa ikununea, hor dago oso polita dira osoak, baina aktibidade garatzen dira. Horrek, minutu da, bale. Gero, izin dugu beste izaltzen, baina, nik gehi bat ikutzen nahiko nuke bukatzeko eta da bakea eta normalizazio politikoa.
bakea indarkeria ekin bukatzea da. Nahi guztot, hemen gabezen guztiok, hau dago, indarkeria ekin guazela inora. Gero, badakigu ze pausu hartu behar ditugun, eta normalizazio politikoak elkarbizitza da. Eta elkarbizitzarako edozin pausu emateko prest gaude, eskualderdi zitzaietik. Eta, bueno, izkak, niak izaten zuen naren inguruan, bueno, herriaren naia. Honen inguruan, herriaren naia. Uneko larrogeta guztak, nintzot garbi eta garbi itzegin dura golaren inguruan, gainen inguruan. Behin, eta berrez, indala dagote, sortzi, bat, eta egunen. Herriaren naia, nik ez da gitxe. Eta askotan nore utzen zezen nahi zuen herriaren naia. Eta bueno, ez da gitxe. Sortziak eta hogei dira sortzitardietan nahiko genuke zuen txanda hastea. Nik imaginatzen dut interbentzio guztiak entzun ondoren hemen maitikan agian minutu batean baldin bada matizaren bat edo zer agian batek nahi izango du esan. Nik holan baldin bada txanda bat itxia eta orden bera erabiliz irekiko nuke, baina bestela jendeari aukera emango geniokeia galderen asunto hasteko. Nahi duzu erabili? Nahi duzu matizaren bat edo? Bada horrela, orduan bigarren zatiare ekingo diogu, eta bigarren zatia ere oso simplea da, orain zuen txanda da. Hor dago mikrofono bat, jende asko gaude, eta uste dut, nahiz eta igual hasieran zaila izan, mikrofona oso interesgarria dela, jende guztiak ondo ulertzeko, ondo entzuteko galderak, orain arte egin dugun bezalaxe. Orduan, eskua altxatu, nik hitzak txandak hartuko ditut, hemendikan banatuko dugu txanda, eta hor badago lagun bat mikrofonarekin bera guztituko da, eta horrela egingo dugu. Asmoa da, bederatziak eta 10ean gutxi gora bera, amaia ematea. Orduan, inolako problemari gabe, batek nahi badu, txanda... Bai. Arratzalde honan. Ni nago ASB bezala, nahiz aztengo hauteskundeetan zinua. Esan nahi dut galdera bat daukateko, baina galdera hori zentzu bat emateko, aurretikan naukan espliko bat galdera zein da, sozialistak ulertu dezen, baina ikusita tema euskera aldean dikuela, engodet resumen bat, punto jetan euskeraz. Orduan, azteko, esango dut, 60 urte eta gero gain izatzen dabe, naizela kontaminante. Anuratioe, 83.000 firma. ASB, 0. 130 ANB-koak, 0. 11.500 poliziak emandako izena artikan ere, kontaminante jarri gara. Gaina, Euskal Herriko partido guztiak apela da hori. Baina euskal guztu zarra. Kontaminazio hori reforma intzanetik handator. Eta ez Euskal Herrian bakarrik baizi Espainia osoan ere, Reino osoan. Langileak aldartetze zebenean, o istillo basaden okupakin, beti izaten zan, batasuneros, garrai, rojos separatistas, orduan ikusten dugu iztala gaur inbetatako izan. Trillo da profesor de Derecho, eta 108 baten irakurtzen. Estatutuak, PP, PSOE, CIU, PNV, inok etxaben behen estatutuan kondena bat violentziari. Baina danak, hau egititzen bakutxean esaten diogu, guk violentzia
salatu behar deula. Inungo demokrazian ez da hortakorik azaltzen. Kondena bat ez itearen ilegalitate geratzea. Garbi dago, estatutuan, inditoben partio politikoen estatutuan ere, ez duela ezer definitzen kondenatzeko biolentziari. Bakutsa nahi duna pentsaruke, erakundean aktuazioakin, hori garbi da. Baina demokrazia ez da bakarrikan itxekeko posibilitatea, baita nahi danien ere isilekoteko. Partio politiko bat ilegalizatzen ma, horrek ez du esan nahi, bere partaide guztiak ilegalizatzen behar duenikan. Bakutsa dozko gure derritxoa, eta hori bakarrikan esan auto batek endurik, eta ez da gure kasua. Da, hori amaitzeko, galderreko diak, hori amaitzeko azkeneko aktuazioa izan, donde cumplido. Creo, querido, lejos de mi afán de limpiar las listas de ANV, pero por lado. Hori, pseudodemokrata guztiak onartzen zuen. Danek isildu itezaten, interesatu zelako. Orduan oain komuno galdera. Hau dana ikusita, prozesua nola joan da. Zer metodokin ilegalista batuen. Eta nahi eta jakinda, elezio hau gesti ezela danuntzako berdinak, ez daukeulako gu posibilitatea papeletak egitzeko salatan. Ez gure propaganda eta boto askatzeko ere, ez da medio de komunikazioen usatzeko ere. Baina hala da guztiz, nik eskaera engonioke partio politiko demokratiko afine esaten da benak, haber, kapati esen, errespetatzeko elgoi barren, hogeita zazpian ertetzen daben botoak kontau. Hain eude, barne dala. Eta legeak ematekun posibilitateak bakutsei daen asientuak okupatzeko. Hala izparitz, jende asko elgoi barren gerako litzake minduta. Eta gure asientuak hartzen duenak, pentsakoe, da pentsabe rukete, behaien korrespondentzia estan geuseba geratzen direzela, eta horrek izen bakarra dauka. Orduan, eskatzen zuek konpromiso bat hartzea, errespetako dezuela, elgoigarrek jendeak emateun botoan, eta bestela izen bakarra da lapurra. Eskubideak errespetatu egin dira, darenak. Kalean kartelak ipini dituztenak bere eskubideak dituzte. Batek gainak ipini dituzte. Giroa ez aldatuko azkeneko 4 urte. Sukuratu dut azkeneko 4 urte eta aurreko 4 urtetan egoera bat aldatzen giroa berdinetan. Sukurula. Baina gu izan edun bazar bat, dala urte. Honen inguruan, eskera bezalean. Atia zabalik geratu zen, berrio batzeko. Gu ez genuen eskararik berrio batzeko, baina beraik ere ez. Zuten eskararik berrio batzeko. Erantzunak, kartolat. Lapurrak eta lapurrak eta lapurrak. Horan jasan behar dugu, jasango dugu. Baina eskubideak deno ditu. Eskubideetaz hitz egitea zoan politikan aritzen garenok, kontutan izan, denon adire eskubideak. Eta herri honetan, ditazko dago eskubide bai. Bien, en lo que respecta a mí,
falta de derechos, efectivamente estamos todos, a uno nos toca vivir con escoltas, tenemos nuestra libertad absolutamente coartada, no podemos tener vida familiar, es decir, estamos en una situación complicada. Yo pienso que por parte del Partido Socialista Euskadi Ezkerra se han hecho esfuerzos para poder llegar a un acuerdo y poder solucionar el tema del terrorismo. Se han hecho esfuerzos hasta tal punto que pueden suponer incluso la pérdida de elecciones en el resto del país, en el resto de España. Hasta ahí se han hecho los esfuerzos. Yo no digo que no se hayan hecho esfuerzos también por parte de la izquierda abertzale, pero hubiera sido mucho más fácil todo. Nadie os puede obligar a que se condene la violencia, pero no creo que tampoco es tan difícil condenar la violencia, y eso hubiera facilitado las cosas enormemente. En fin, puede haber palabras de personajes o de personas que no sean las más apropiadas, incluso podemos estar de acuerdo en ese sentido. Pero vamos, yo creo que si todos ponemos de nuestra parte, podemos solucionar este problema. Desde luego, yo creo que tanto mi partido como yo personalmente estamos en esa línea y vamos a seguir estando en esa línea. Bien, quizás se queda sin contestar la parte concreta de la participación en el Goibar. Evidentemente, lo que no podemos hacer es ir en contra de la ley que tenemos en Euskadi y de la ley que tenemos en España. Si se puede, desde luego, si se pueden la ley permite. Si se pueden buscar recovecos, diríamos, para que la izquierda abertzale pueda participar en el ayuntamiento, yo no tendría ningún problema. Es más, yo he reconocido públicamente, y lo hago aquí también, de que a nosotros nos hubiera beneficiado desde una perspectiva de izquierdas que la izquierda abertzale hubiera participado en las elecciones. Bueno, eskerratu da berdak eta lan horretik garbi daukaguna da ANV jasotzen nahi den egoera eskubideak urraketa larria dela. Guk ez dugu nahi inori berean kentzea, baina guri ere denak inor gurea denak kentzea ere. Zentzu horretan, nik esan behar dut, eta pertsonalki esaten dut, ni herri politikoa naizela, eta asunto honek gainezka itxik diala askotan. Eskubideen asuntua alde bietatik dagoelako kakastuta. Eta nik luzatuko nizueke, benetan parte hartzen nahi baldin baduzu udaletxean, arau organikoa aldatzea, eta batzar guztietara, zinegotzien eskubide berdinekin parte hartzeko arau organiko bat egitea. Bai. Bueno, argi dagoena ez dela egoera erraza. Eratik beti ezaldu da alderdi legean kontrako iritzi hori. Ez dago bat errazten Alfredo esan moduan gauza guk hauteskundeetarako gure burua aurkezten dugun heinean eta gure pankartak gure paperak biltzen ditugun heinean, lapurrak, beste gozalatuk, horrek hitz egiteko gauzak zain bizitzen ditu. Guk benetan nahi duguna da udalean idea guztiak egotea, eta nik pertsonalki bai alegina egingo nukela dauden bideoietatik batzordeetan partaidetza beti izan da posible, batzordeetan partaidetzan hori bermatuta dago aportazioa egiteko, eta beste bide batzuk aurkitzea ideia horiek barrura sartzeko, baina kanpainan hasita gero ikusi ditugun kartela jarri, utxerazo gaina jarri gure horrek ez du nire zabetza ez du bidea laguntzen adotasun batutara heltzeko. Nire konpromesua da alde denean ideia horrek batzorretara gatzea, hitz egiteko prest beti gobera,
baina nik uste dut azkenean danon partetik ere, eta ez da egoera erraza, baina danon partetik ere pauso batzuk eskertuko zirela, danontzat ere gauzak errazteko. Hor urtean egon dira pertsona batzuk, hori da urte gertatu zen, dakurrak, bai sufritu dute, gaztapenari eta kalian, ez beraien ez dutelako, beraiek daude hor, egoera batek bultzatuta, ez duten nahi horregoterik, eta horrek azkenean, gauzak arazoa gaiztutu izan da. Orduan, alde guztetik dago arazo hori, eta guztien artean, hitz egiteko presto dena da, eta bentsate ideiak eta guztion parteritza udaldian, moduren batean bermatzeko. Baina, gauzak beste modu batera egiterik nik uste dut badagoena. Lehenengo bideo hori, uste dut lehenengo disposizio nian dagoela, baina, esango nioke, berak esaten du, erreza izango ditzakela guretzate kondenatzea abra, nik esango diot, hain egupeko momentu honetan, bere estatutuetan, daukala hori dela, ez da gizi iruro zazpitikan, violentziare kondendatuta, eta bere horrek ez du balio izan usartzeko, beraz hori aitzaki bat dela, kontaminazio hori eratzeko, ez daka zentzurikan, eta gainera kontaminazioa dauna, hori ez da aurra juridiko bat, eta horrek ez daukazetan ondori hori genuki, eta kasu honetan, paile espainolak edo asmatu dute ondorio juridikoak edukitzea kontaminazio deitzen den legetik kanpo dagoen zerbait. Hori onartezina. Eta bestalde, agertzen dagoen Alfredo esaten duena, eta egia da, aipatu duen dela 3 urte egin zen bilera bat, eta bilertan neue honitzen, eta orduan, gure Alfredo esan ziguna dugu jaso ginduna zen, bereiek ez zutela lege espainola hautsiko, eta orduan, hor geratu zen, nik espero dut orain, eta jakinda gainera lege espainol horren barruan legalki egin daitekela, eta ere ordezkarien aldaketa hori, hau da, 182 artikulu hori aplikatuta nahiko erraz egin daiteke, izatez uste dut, mantzen urtean, alkateak aplikatu zuela hori, unai gabera sartzeko, orduan, hori egin daitekela legalki, eta nik eskatuko nuke, akordiotako posibilitate bat izango ditzakela, ez bakarrekan jorpenik esaten duzela batzordetara gutea, ordezkaritza bat ez da batzordetara gutea, bezik eta parte hartzea, beste edozein ordezkari izango badina bezala. Legalki egin daiteken gauza bat, zergatik ez du saiatuko gara egiten. Proposatzen ez dugu, izango bat egin. Nik badakit gaiak oso potoloak direla eta hartu behar du gauzatxo bat. Bai galderak, bai erantzunak oso luzeak baldin badira, gero parte hartze txikiago lortuko dugu. Posible baldin bada, jakinda ere gaia oso potoloa dela, izanatuko nintzateke pizkat hau harinagoa egiten. Badaude beste bi pertsona galdera egiteko, bat eta gero bi, orduan aurrera, eta edozein momentuan eskadetzak ezu egitza, gero galderak egiteko. Ez da galdera, baina, txekatxo bat, herri honetan dena belkarra ezagutzen dugu, eta izango da 2 minutu, eta gehik benetuten ari deiz, kontuta omen zaudekela, txartelak itxiz eskizuelako, baina zuek, hemen ikustutan okatu txartere, adarrei, dugarri bat, txartere antzikizunari, zuek, onartzen duzuen nian, udaletxe hori gozatzea. Ezak onartzen gure eskubideak ez errespetatzea. Gu hemen, egobarrak egin honetan, gure zerga indukeitzen diztugu zuen, gero batzen danean, baina gure eskubide politika prozesalak ez dituzue onartzen. Orduan, zuek azarratzen ez da egiten zuen, kartelenak egin zindirelako, gu egunero jasan behar dugu hori, eskubide eza. Eta hori, astu sekula. Ez da zuen minuta egon, bentsau, guk egunero, urteetan horrela, egon garela, eta egongo garela. Baltik eta zuek, beste zerbait hartzen ez duzu. Nik ez duen galderarik ez nonka, bakarrik eskubide kontua ipatu da, hemen eskubideak da, kurrak eta asko dagoela, horregatik hemen egon dira prozeso politiko batzuk, bai Izarra Garazi, eta bai PSOE-rekin eramaten azkeneko hilabete hauetan, eta prozeso horietan, gatazka politiko bat dagoela, konpondu beharrekoa,
onartu dute PNV, EA eta PSOE. Beraiek erantzun dute momentu honetan, zein posizio politikotan dut. Ea, momentu honetan hori onartzen egin, ala ez. Ia benetan gatazka politiko konpondu nahi da, ala ez. Hortara onartu dira da. Onartu egin da bileretan, publikoki eta pribatuan. Agar horrein zertan dauden. Gatazka politikoa Espaldian gatazka politikoa. Joder, zera eta beratziren aurraren urtean hasi zen. Erik izanean gatazka politiko bat direntzeko. Baina, nik dut jokaera ziego desberdea izan. Eta dira, gatazka politiko bera eta ikuru berak erguen. Ziglo eskin desberdea badago baina moduetan ziego desberdea bat du. Eta garaztaz, gatazka politikoa arazo politikoa hor dago. Herriaren reconocimiento esa. Normalizazio politikoa nenzamot elkarbizitza dela. Elkarbizitza dela. Eta ilanok gauz enprez elkarbizitzarako pausuak ematea. Bai. Garbitzu nahi dut, eta hau garbitzu nahi dut, Euskal Herriak ez duela inolako ardura edo personalidaderik zuen ilegalizazioa. Eta ez da barreitxegua. Nire bintzat gari nahi dizien asko barrego egin ematen. Zinegozia jasan duten presioa, azkeneko lau urtetan, eta euren erruz. Eurak biktima ditu dituzuetan. Orduan, guk eskatzen deguna ezkerra abertzaleari ez asko, da etaren gandik urruntzeko. Ez helburueri uko egiteko, uko esateko. Etaren gandik urruntzeko. Besteik ez. Hori eskatzen du besteik ez. Bueno, nik uste dut, igual gaia ez da ari unai genuen tokitxikan, horra da, baina, bueno, berak ematen dit bidea behitzeko, berak esaten du gu etatikan urrutzeko, eta nik esan gonean berari Espainian etatikan urrutzeko, eta bakoitza bere azteman kaldera bakoitzak eskatzen dugu, baldintzak hartzen guztiak, orduan eta guamen konponbide posiblenik. Horregatik, azkeneko protestuetan eta esaten da, ipini baldintza alde bati bakarrikan, edo ipini, orduan, nik uste dut konponbidea bilatzeko eta konbentzia hori lortzeko, danok, bildu beharko ginakela eta danok egin beharko nukela konponbide bat. Zer, azimari manera, bakoitzak bestia importatzen zer egiten ari den, orduan, hemen ez dago konponbide ikan, ez. Eta, bueno, nahi iximat hori, baina ez dakit, zera merezi dagoen zuek libre zarete edozein galdera egiteko. Posible baldin bada, herri mailako gaiak aztertzea gustatuko litzaizuke. Hala ere, diot, zuek libre zarete, hemen lehendabiziko zilan dago pertsona bat galdera egiteko. Arratsaldeon, galdera motzen dut. Azoka buruz. Partidu guztiak komentatu du da, azokan kontuen da zuek, independenteak, zuek isirizitzak. Arazo desizien bilera. Orduan, galderi da, ze asmo zuen tokilekin. Ala, honea herrilea, ala bertan laga. Honen inguruan, erantzun izan dugula galdera bat. Azizkarietan diarioan barrenen eta urtik egiteko zen. Arazoa dagoela bai, arazoa dago. Dagoelako da. Leporatu dituzue, aurreko legealdi honetan, gaizki jugatu ditula, erabaki hartu zenean, eta gaizki prestatu zela, eta bar. Guk aztertuko dugu bai. Nik ez dut zangoen, esaekan dugu,
barruan kokapena dakala. Orduan, bere pisua daka, bere erabilera, bere bezeroak, eta aztertuko dugu gaia, baina lasaitasunez, inolako presioipe, eta lasaitasunez. Eta, bueno, beste interesanez. Bai, bueno, komentatu duzu, EAJak eta EAK ez dugula ezer esan, beste guztiak esan dutela. Bueno, guk esan dugu, de Alfredo adibidez, hitzein du, bueno, nik bere badean nahi dago, esango lan, nik berian iz hemen. Eta, nik ez nuen hain esatera, plazan ondo dagoen, edo dagoalekuan, edo ez dut batean. Bere gunean, mirak inenez, proposamen batzuk egin zian, behar bat gauza ez da egin. Onartzen dut, gauzak. Hola, dagoen arazo batean, ez da egin behar egoki eman, arazo gero dagoenako. Bere gunean, proposamen batzuk egin zian, eta esan plaza toki bakarra, eta esan oin dagoen toki bakarra ez da, bazauden, beste aukera batzuk, arazo batzan urruti zegoela oingo kokapena, baita ere lekurik ez dagoela lanantzako, ez dakit, nirak edala horre moztu zian edo hitz egiten proposamen batzuk egon zian, eta esan guztiru dago. Gu nire partetik eta baita EAko partetik gauza gaia aztertzeko prest gaude, eta denok hitz egiteko, eta denon hitz bide horrena ditzeko, ez dakituen plazara ekartzea den. Lehen hola eskatu zen, danok eskatu zuten, ez dakit repeten hori, baina guk danakin hitz egiteko zaude, ikusteko zein nahi egiten bidea. Baina ni ez nola, eta leku azatik ematen nahi da, nik ez dakit, kutsu elektorala ematen nahi zaio erantzun horri, gaia nagaia da, gaia arazo bada, baina, nik uste alde batetik kutsu elektorala oin ematen nahi zaio da. Eta guk argiak aguna da, ez dugula nahi ez leku batean, ez bestean, interes propio batik. Guk ni baitzat hitz egiteko prest nago eta den artean adostasun batera heldu. Eta horrekin Alfredokin bat nator. Guk ezin duguna da oin esan bultzateko duela plazara ekartzea. Gu hitz egiteko prest daude, bere unean egin ziren proposamenak aztertu, danon iritzia egentzun, baina ez bakarrik merkatariena, herritarrena, danona. Eta hori da gure kompromesua hori da esan dezake dena. Iñaki izan horretik, bakarkan ez kritikariza, baina eskatzen hau merkai asuntuari ematen zain erabilera, zerri, azken dina horre ondo bete izita, eta bain uteskunde hasieran berri urten da. Baina gobernen bat daude beste merkatu batzuk, nekazan merkatu adibidez, pero goberko merkataritza dela. Krisialdiak egintzen dituzte. Eta gaintzen dituzte. Eta hemen ez da kritika bat zuei, eta kritika bat ez diotela beste aldete bat ditu berai buruz hitz egiten. Baina guzti monetako nekazaren azokari buruz o errugarko merkataritza buruz. Eta horrek eskatzen da. Eta gure programan ikusiko duz inguruan, horrein inguruan aposto bat egiten du. Bai, nik eskatu zunean urtebete astuta egon dela, izan zen, hain zuzen ere, udalak edo eta eak batez ere, esatu zuelako, proba bat ingerzela, nola fondo zin, entre comillas, esatu zuen. Hori izan zen, hori bidea egiten, zuraz ez daude. Nik nahi dukena esan da bakarrikan, beti aipatzen dela gai honetan, erdire kartzea jabarra, ez da erdire kartzea bakarrikan, hor galdera asko dira, langileak galdera batzuk dituzte ekonomikoa, horra daude izun batzuk baitere, daude gaiketak, eta horrek guzti ere ekitu ingarna, ez da bakarrikan, gaia ez da bakarrikan ekartzea edo ez, eta gero horrek generatu duen beste hori guztia baitere konpondu inbertu ditzakela. Txinez jakitzea hitz egiteko presa dutela, zehozte da.
Bueno, sí, efectivamente habría que hacer más cosas, no solo en el calle, no pensaba hablar mucho de este tema, pero como ya todo el mundo estamos entrando en ese tema, desde luego a mí sí me ha parecido que se podrá hablar y se podrá retomar el tema, pero desde luego eso se va a hacer después de haber hecho un enorme gasto. Eso se va a hacer después de no haber escuchado al pueblo, eso se va a hacer después de no haber escuchado a los comerciantes que estaban también a favor de que estuviera. Es decir, que, bueno, mejor que llegue tarde que no llegue, pero desde luego que llega como bastante tarde. Una forma de ayudar también a los comerciantes creo que es el hacer los aparcamientos de la Plaza Chiquita, que ya se vienen demandando desde hace mucho tiempo. Eso ayudaría, es decir, al poder aparcar y poder utilizar el tiempo que haga falta para ir al comercio, ayudaría también. Y vamos estudio sobre estudio, pero no salimos de hacer estudios y creo que ya es hora de que ahí saquemos adelante los aparcamientos de la plaza Chiquita. Nadie se ha opuesto hasta ahora, eso es cierto, pero creo que ya basta de estudios y habría que hacerlos. Bueno, pues EA, en fin, el candidato de EA es nuevo, pero con EA hubo algún compromiso, incluso escrito, que tampoco se ha llevado a la práctica, ¿no? Es decir, ahora precisamente nos acordamos de que vamos a hablar y de que vamos a dar una solución cuando vienen las elecciones, podríamos decir nosotros, es decir, los que hemos estado a favor de que nunca se vaya del centro del pueblo. Es decir, ahora es cuando vamos a dar las soluciones, después de cuando nos hemos gastado los millones que nos hemos gastado, pues llegamos un poco tarde. Lasairo, bideo. Ahora, azokaren kontrako monumentoa geldituko da. Azokaren aukaiteko monumentoa da guztuan. Ahora geldituko da. Bueno, ni pare gauza esango ditut, ez? Duke, merkaioaren asuntua gure ustez ez da populismoa. Ez da gauza bat orain hauteskundietan urten dana. Eta ez da gutxiagorik ere guk sortu den arazo bat. Gure postura oso garbia da asunto horretan. Guk garbirak hau izan erreferenduna onartu ditzen duela, beste modurik egin duen beste herri galdeketa bat egiteko. Orduan, gure asmoa da, atzera buelta eman, Goberako plazara ekartzea merkadioa, eta gero, zabaldu mai ingurua asunto horretan. Herri partaidetzan defendatzen dugu, eta herri partaidetzako gune horietan itzengo duen berritzera hor geldi beharko zan, hobetu beharko zan, plaza Txikirajun edo zer horretara zer nahi da. Motz, bakarrik erantzuteko EA epatu dutelako, eta bueno, komentatu dute, konpromiso bat zegoela, EAtik, gaurko kokapena aztertu ondoren, berriz aztertzeko, egia da. Biak edanez, gauza arazo bazan, arazo posible bazan, nahikoa leku ez egotia oengo kokapenean, ez du horren berri aso nidak idan ez behintzat, eta horretan, baina ezkenik, ez berriz diot, ez da EAk ez duela pausorik eman. Gu ere zain gaude, horietako bat arazo baldin bada, nahikoa leku ezagutia eremu berri horretan, eta, arazo guztiak aztertzeko, eta egiteko, baina ez da hori momentua hauteskunde horretik erabaki izateko, guretzat dintzat. Nire eta behin, inak nire dut ikustia udaletxea datorren guztian, eta guztien nire galdera da horrengo. Hemen komentea dut zure dano, nik uste dut rezuela keska bat, zaharrekin. Zaudete, Zalazarogorra, Zalazarogera, ez dakiz zer, dedikoa eta da proposa, nagusiak zaindu behar dira, ez dakiz zer. Eta, ikusten da, dago Zalazarogotxan esplotatzen enpresa pribatu.
ni nahi nuke jakintzia, amendik 4 urtera, agertze osetetzau duzuen, Errixan, ez eukitzeko empleatuak, lehenengo mailakoak, adibidez udaletxean, eta bigarren mailakoak, zean beste leku bat. Eta, diskriminazio sozial hori, ager nolan pentsatzen duzue, garbitzeko eta ipintzeko biharra dugu. Esan bakarrik, totela uste, inolako diskriminazioa dagoela Salazar gobetan, zerbitzu erabiltzen diren beste edozein enpresetan, osea, no bat ados elbanden da. Ez dakit nik udaletxean beste leku batzutan, dano dakate, orduntegi garbi batzuk, enpresa barruan, enpresa sartuta esplotatzeko residentzia. Esplotatzia da, nunbaitzetik eta barriak bala dirua. Nundik egaratzen du? Langileen aldetik. Kriston orduntegia, lan orduntegiak kristonak, eta nik ez dakit, udaletxetik dakizue nola funtzionatzen du. Batzutan ez du ematen dakizue. Nik izan nahi nukena, horako gauzak gertatzen direla, ez bakarrikan esan larron, baizik eta nolabait PNV-ko udaletxeak edukidagoen jarrera horrokor batenatik, eta da privatizazioen zerbitzu privatizatzea. Daude zerbitzu publiko batzu direnak, bai polikiroldegian, bai oindala, ez da izan dut, eta edo baita polikiroldegian, alako zerbait gertatu zen, enpresa bat zegoen, edo torrizan ez dakizen enpresa. Oda, privatizazioak gauza horrek ekartzen ditu, gu hortan, zaiatuko minak erintzat, edo gure joera da, zerbitzu publiko horiek, alik eta publiko horiek izatea, eta ez, edo zein enpresa, esplotatzaile horren batzun eskura hartzea zaila da, zer dut joera udaletxe askorena, edo batez ere eskumako udaletxeen joera izaten da normalean privatizazioa zerbitzuak, eta privatizazioak beti ekartzen ditu alako desberdintasunak, egisa da, gauza batzu privatizatuta gauzela, baina nik esan behar dut, oposizioan lan indeun ere behintzat ez digutela eman nahi beste informazio zentzu horretan, eta ez dakagula garbi zein neurrien arte dauzen gauza gola. Baina, Iñakik esan da banda pixkat agatik endu dira, eta badakigu zozaia dala, naretzea huelta ematea asuntu horri, baina, gure nahi hori da, gure programan ere agertzen dola goza. Vamos a ver, yo creo que este es un debate que igual hay que hacer con más tranquilidad y con más tiempo, ¿no? Porque en principio el lanzar la idea de que privatizar los servicios es malo, pues desde la izquierda pues parece hasta normal. Pero yo creo que hay que tener más cuidado y pensárselo 2 veces, porque si queremos dar unos servicios de calidad, tenemos que ir a empresas especializadas. Que la que hay en San Lázaro es la adecuada o no es la adecuada, pues bueno, solo podemos discutir. Pero desde luego, si queremos dar calidad, tenemos que ir a empresas especializadas. El ayuntamiento tampoco se puede cargar de personal hasta unos términos, diríamos, hasta convertirse en la mayor empresa del pueblo, por ejemplo, ¿no? Habría que discutirlo. Es decir, habría que ver en sus justos términos hasta dónde tenemos que llegar. Bakarrik nik ezteko barratu bidez puntu honetan, baina nik adibidez, kanpotik utxean, niretzat gairik horrekan gauzatzuk ez ezaguna dira, baina argi dagoena gure helburu nagusia zerbitzu duin batzuk ematea da, eta gardentasuna da nagusiki helburua. Diferentzia daude edo kudeaketa txarra bat, dalanen esku baldin bada hori hobetzea, eta neurrian bidea jarriko ditugu, kudeaketa hori ganon asko izatea, eta baintzat, ez desberdintasunik ez egoteko. Hori izan dugu, baina hori zezuetan nik ez dute zehazki ezagutzen, argi dagoena guretzat helburua dela kudeaketa duina egoki denetan, kudeaketa ona izatea, zerbitzu guztiena.
badaude lau pertsonek esatu dute hitza, 15 minutu ditugu nik berriro eskatuko ditueke bai zuen aldetik eta bai hemendikan aliketa lanzaren egitea, guztion galderak entzun ahal izateko eta erantzun ahal izateko. Bello. Bueno, buruz galdetu behar dut, euskarari buruz banuen kezka, ezta? Eta hori nahi zuek galdetu, ea zer balorazio egiten duzuen lau urte hauena. Ni gutxi daki, aputik entzuta, adibidez biziberritze plan hori delakoa, osortu den batzorde hori, uste dut ez den fein edo. Orduan, bai, eskatu nahi dizuet denei balorazio bat, hori buruz. Hala ere asko harritu nau AJ-aren kandidatuaren zerak, erakintzak, zanaz, ondo da hori guztut otoketik eduki behar dugula, baina jakin behar dugu hizkuntza baten erabilpena, zabala pertsonaren mente, baizik eta beti hizkuntza batek agintzen duenean, hori soziologia linguistikak oso izertu badu, hori da gehien eta erabilikoan hizkuntza. Beraz, ezin dugu gure burua horrela manpilatu, zer eta gu funtzionatzen dugu tendenzia orokorretan. Beraz, bilatu behar dena tendenzia orokorrak aldatzea. Tendenzia orokorrak aldatzeko, aspalditik dauden martxan planitzak eta abar, eta orduan hori edu behar dugu. Hori bai, orduan hori izan galdera. A ber, zin dago ez. Nik uste dut, zuen ordenador bat, gaitu dutenean, adibidez gaur egunean, gaztiak adibidez, ikasketak euskaraz egiten dituztenean, eta gero dutena jarraikinik lan munduan, adibidez, sarrera maizio dela euskarari, eta horren euskara. Euskara emaitzak izutu asko euskara. Bai, bueno, aipatu duzu ez, Euskararen biziberritze plan nagusia, eta, indiala gauza batzuk, eta, ukaezina nahi guztut, Elgoibarren euskerak aurrera pauso handiak ditu, azken urteetan, proiektu ezberdin asko martxan jarri dira, ezagutza datu daude, kontseiluaren azken azterketan, euskerak Elgoibarrek puntuak eta nahiko ona, dilengo amarren artian zegoen Euskararen mailan, ez da puntuak eta ez izan guztizona. Eta bai, argi dago, azkenean hizkuntza bat ez dela ikasten dagoenak erabiltzeko aukera eduki behar du. Erabiltzeko aukera hori da guk aurretik izan du gainera. Hori sustatzea da bere buruteko bat. Ezagutza asko onditzu den arren, erabilera, baina ez erabilera bakarrik, Alfredo Barreto esan dau, udalaren zerbitzuetan, jendearen aurreko zerbitzuetan, baina guretzat, udalaren barneko funtzionamenduan ere, euskararen erabilera, ez udalera bakarrik, baina udala adibidez, udala publiko da nenean hori bultzatan digula, baina edozein digutan, bai industrian, bai merkataritzan, ordodikoan batzuk, eta aurrerantzean plan horrek bultzatu eta berriak sortzeko. Zaila da, baina nahi izan dago moduan, gainera, gerota zailago izango da, kanpoko jende gehiago etortzen da, eta gure esku dago hori aurreratzea. Bidea jarri dira, baina gure esku dago. Oda, euskaldunen esku, erabilera hori sustatzea. Eta gure partetik, baliabide guztiak jarriko dira, erabilera hori bermatzeko mentzat. Sí, bueno, yo durante estos últimos 4 años he participado en la comisión de euskera, a pesar de no saber hablarlo. Sí os puedo decir que desde que se ha hecho un esfuerzo enorme desde la presidencia de la comisión y desde la propia comisión, que no ha habido la respuesta que se hubiera querido por parte, por ejemplo, de las empresas, es decir, se ha intentado llevar a muchas empresas y ha habido pocas que se han acogido a los planes,
Y bueno, el ayuntamiento, en este caso desde la Comisión Euskera, yo creo que se ha hecho un esfuerzo importante y me imagino que se seguirá haciendo, ¿no? Creo que sí, era mi obligación decirlo. Nik ere komentatzen duke Euskararen asunto honetan gauza nahiko ondo egiten ari direla, nire ustez udaletxetik da. Baina dano dakigu udaletxeko lanakin bakarrik ez dela posible hori aurrera ateratzea. Orduan nik eskatuko nuke Eguberako herri guztiari guk proposatzen duguna. Eta ez da besteri, baizik eta herritar guztieri mugimendu, erakunde sozial eta gizartean dagozen erakunde guztiek egiten duten lanari eustea eta bultzada handi bat ematea. Bestela dago modurik dago. Ikusten dut, guk kanpotik ikusi dugu gehiago, barrutik baino, baina izaten duenean Ionperik nahiko ona izan dela edo udalaren jarrera lehenengo 10etan egon dela, horrek bi alde dauzka, edo onenetakoa izan da, edo danak ez da izan oso onak. Zen azken batez bosta piku zegoen uste ez dela bermatzen edo ikusten ala ez dela bermatzen benetan euskera lan hori bakarrik eginda. Nik uste dut lana indala, ez dut esango ez dela egin, batez ere bezartako Elgoibarko izarren bidez eta lan asko inda, baina efektibidade asko ez dela izan ere, nik uste dut esan behar gara. Orduan, nahiko genuke baita ere hor, esforzo handiagoa egitea eta batez ere bizi berritze plan hori gehiago herriratu edo, agian oso burokratikoa geratu da askotan. Pentsatzen dut teknikariak lan asko egin duela, batez ere ordenadorean eta betetzen gauza guztiak, badakit gaina plan hori, guk institutu eta baita ere dauzkagu antzeak planak, baina ero herriratu behar da, eta badakit baita ere beste herri batzuk funtzionatzen duten horretan, eta ikastetxeekin eta aholku batzordeekin eta askoz lan gehiago egiten da, eta herriratu behar dela lan hori. Nik posten naiz hitzaldi normalizatu honetan egotearen, eta bost partidu hor guztiok elkarrekin, eta inolako problema gabe. Eta amaieran inor kutsatuta ez badago, geixo postuko naiz. Dena dela, 4 urte hauetan, enbieu plataforma barrun gaudenok, era ez normalizatu baten egin behar izan dugu lana. Eta hala ere lana egin dugu. Herritar askoren lanak fruituak eman ditu. Zeta, zuen jarrizketak eta ikusterakoan barrenen ikusten da, guk proposatutako eta kaleratutako proposamen batzuk zuenak egin dituzuela. Postekoa da be. Eta horrek azaltzen da nolabait guztion parte hartzea beharrezkoa dela eta gurekin kontatu behar dela. Orduan, baina parte hartze hori guztiok azpimarratu duzue bere importantzia, bere garrantzia. Baina parte hartzea ez da onartu behar bakarrik. Parte hartzea bultzatu behar da. Bultzatu. Ni errotatzen, egon naiz urte luzetan, menpekotasunen prentsaren alde egiten, eta oso gutxitan elkartu gara udaletzeko ordezkarekin, eta beti ere, hori gertatu denean izan da, guk estatura. Eta kontrako izan behar da, udara deitu behar die, herritarrei, beren problema tratatzen duenean. Zanazarako zenidekin zuek egon behar duzuek. Zuek deitu behar diozue, entzuteko beren ideia. Eta hori ez duzu egiten. Nahiko egoera itxia, joera itxia, jarra itxia izan dau udara. Orduan, gure proposamen galdera zehatzea bada. Zer neurri konkretu proposatzen duzue herritarren parte hartzea bermatzeko. Ez bakarrik ilegalak izango diren zinegotziak, baizik eta herritarren kolektiboak edo elkarteak batzordetan eta prest zaudete deitzeko eta ateak zabaltzeko, baina zuek mugitzeko eta behar denean. Bueno, nire iztabetxari guztu garbitzi duela horren inguruan egiteko joera eta garbitzi duela ze planteamendu moten batzen dioten parte hartzeari. Parte
hartze antolatu bat eta dinamika bat jarraitzen dira du eta metodologia zehaz bat eta ez da izan bihar eztabaida gure bat baizik aportazio gune bat besterik ez. Nire iritzi dudala, nire ustez zelan funtzionatu behar du gaino. Eta egiteko asmoakin, egiteko asmoakin. Eta, gero, behin martxan egiten zanean, danen parte hartze dutenen, okaera ere garantzitsua da. Ez da presio gunea, aportazio gunea da, besterik ez. Bai, bueno, guk nik uste dut niri jarri diazen da nire gai politxena, ez? Guk oso garbiak hau. Araudia aldatu behar da hori gertatzeko. Hortarako araudi propio egin behar dira. Erakundeak bakarrik ezin da bultzatu, herritarren partaietza, hori herritarrek ere bultzatu behar dute. Baina hori jarren behar da hori baten eta normalizatu behar da. Guk eduki ditugu Donostiako udaletxeko teknikariekin batzarrak eta badakigu nondik hasi. Guk garbi daukagu herritarrek parte aktibo hartu behar dutela eta eurok aldatu behar dituztela guk proposatutako proiektua. Zuretzat, Ezker eta Aralarrek defendatzen duguna da, herritarko politikoak izan behar gerala herritarron nahi duten aurrera eramateko pertsona, besterik ez. Gure aldetik, desde luego, bultza egingo dugu, deitu egingo dugu, eta araua jarriko ditugu hori, horrela, derrigorrez izateko. Bai, bakarrik komentatzea hasieran esan duzu, pozten zela da, egin egindako proposamenak edo lanak aintzat eta hori aurrera eramatia edo behintzat alderdiek sartzea programetan. Eta azkenean nik pentsatuena da, hori uste dugu azkenean ideiak ez diala onak edo txarrak nundi datozen ikusitza. Onak edo txarrak izan daitezke, baldin badira. Herriarentzat ekarriko dutena jakin orduan. Proposamen onak baldin badaude, guk ez dugu begiratuko nundik etorri da proposamen hori. Hori aldetik, eta egizat azkenean, idea batzuk, danok ideia antzeko egiditzakegula gauzatuan dago proiektu berdintxuak edo egiditzakegula, baina desberdintasun nik uste dute danon ideak onak izan da gustatuko ditugula. Eta gero esan duzu, parte hartzean, ideak edan ez, batzordeetan, beste batzordeetan parte hartzea badago parte hartzea, horretik izan duta, eta hori gustatu da. Igual, behar da, udalak kolektiboen ganako aurrez fungia da kolektiboen gana eskatzera edo arazoak ze arazo dituen aztertzera. Hori posible da, baina arte kolektiboetatik eta ni aurrez beste elkarte batzutan egon izan da udalen ganako eskabide hori beti irekiteko da. Eta, danok dakite nungo den, zentzueran, lehen bat izan du moduan, danok ezaguna gaiarri honetan, badakigu nun gauden bakoitza eta kontraktazko ez bat erazorik, baina udalan zerbitzu moduan eta parte hartze hori, guretzat beharrezko da hori parte hartze hori herriaren onerako eta gure lana ondo egiteko. Gehiago esango nuke, nik uste dut batzuk badaudela oso importantea direnak eta bai beharrezkoa izango litzakela, esaterako nola ikusten dugun Algoi Garbur herrian mendikan 10 urtetara, arau subsidiarioak nola egin behar diren, hirigintzako gai batzuk, edo badaude gaiak denon artean eztabaidatu beharko dituztela bakarrikan gobernu batzordean edo eratzen horretan, eta horretarako deialdiak egin behar dira, eta baita hori beste parte hartzeko beste moduan da. Izate saiakera txiki bat, egon da hor agenda 21 bidez baita egin ditugu bilera batzuk, nik uste dut hor udaletxeak ez duela parterik hartu, utzi ziguten jende bat eta hori egiten, baina suposatzen da udaletxeak antolatu dago zerbait zela eta gero jende gutxia agertzen zen, beraientzat agian ez zen oso importante izango, baina egon zen jendeantzat bilera asko egin ziren eta hitz egin ziren gauza asko baita eta han atera ziren mileak gauza
eztabaidatu behar direnak egoi barren, bai industriari buruz, bai etxegintzari buruz, bai ingurugiroari buruz, bai, eta horre guztiak ere, bideratu behar dira. Sí, bueno, el tema de la participación ciudadana yo creo que es un tema muy importante y Andoni, tú has expuesto algunas de sus variantes. Hay otras también en el tema interno del ayuntamiento, es decir, los partidos, por llamarlos de alguna forma minoritarios, se nos hace muy difícil participar en todas las comisiones porque eso requiere tiempo y al ser pocas personas pues no puedes estar a todas. También es importante que ahí se nos deje participar, es decir, que haya gente que pueda acudir, aunque no sea concejal, a esas comisiones. Lógicamente no tendrá voto, pero sí podrá escuchar y recoger las propuestas que se hacen. Como decía Esquerratúa, es necesario, yo creo que es necesario, es imprescindible cambiar el reglamento de funcionamiento de los plenos y de las comisiones. Yo creo que eso, además, no sé, yo creo que escuchando a los distintos políticos, todos están diciendo que se va a facilitar la participación ciudadana. Por lo tanto, no creo que tendríamos que tener demasiado problema, que podríamos llegar a acuerdos en ese sentido, ¿no? En fin, yo espero que la legislatura que viene sea distinta a la anterior en este tema. Txanda daude, 5-10 minutu ditugu besterik ez. Orduan, mesedez, galderak oso, ez dago denborari, oso laburak emendikan ere mesedez, kartu, Mikel bat, eta horatzean daude gero bi eskaera. Orduan, horatzean, Bai, nina dute piskatitzegin etxe bizitzan inguruan, ez? Etxe bizitzan inguruan azken finean esan duzue asko gaztia kontuan hartuko dituzuela, o gaztien aksesibilitatea, gaztiak etorkizuna garela, askotan entzute dituzu estadisa dira, ez? Orduan, gaztiak daukagun arazori nauzizena, azkenean etxe bizitza bat da. Etxe bizitza duin bat da. Gaur egun ikusten ari gara, Elgebarren gero eta etxe bizitza gehiago itzen direla. Iñaki kondo esan duan bezala esaten duzue boe etxe bizitzen gati dala, ikusten dugu bien bitxartian doblia edo triplia libriak egiten direla. Boe etxe bizitzen inguruan pare bat gauza, esateko. Boe etxe bizitza jartzen zuen gaztien alternatiba bezala edo gaztiak etxe bizitza baten sartzeko alternatiba bezala. Ez da reala. Ez da reala, zeba gaztiok boe etxe bizitzan sartzeko baldintzak gazte gehienak ez ditugu betetzen. Beraz, ez daukagu zozketetan sartzeko aukerarik, beraz ez dira gure alternatiba. Orduan, etxe bizitza baten gastuei aurre itxeko, lan batzutan sartzen gara, lotuta gaude, lan prekarioak izaten dira gehienetan, eta horrek prekaritatera eramaten gaitxu. Ikusten ari gera, gero eta etxe bizitza utz gehiago daudela. Sorprenditzu dira PNV-en atetikan, alokairuana entzun dutenean, azken finean PNV beti izan da jabego pribaua defendatu duen partido bat. Azken finean etxe bizitzan negozio borobilena da, baina negozio borobilena da jabego pribaua erretizartzen danean. Orduan, ikusita gero eta etxe bizitza utz geixo daudela Elgebarren, boe ez dela gaztiontzat alternatiba real bat. Eta gu prekaritate baten bizi garela, nahi dute jakin haber partido bakoitzak horreri ze alternatiba ematen dion edo ze proiektu ditzuan, ez? Azken finean gu gure etorkizun duin bat eraikitzeko behar beharrezkoa daukagulako etxe bizitza bat. Bueno, ondo haitxu daia zuen ere izak, izan dut, prozesoko etxiak ez dara erreminta honena, behar duten guztien gana heltzeko. Orduan, nik sozialdik eskatuko nizuke iragutzeko eskolalek zertzailean formulatu dirako duen programa. Herri mailakoa baino asko zehatzagoa da, eta irago duzu. Zuko guzturatzen dut, hori ateatuko gogazen. Nik proposatzen duguna da alquiler soziala. Uste dugulako boe etxe horiek batzuentzako izena instalazioa eskura.
Baina, bueno, puntualizazio bat nahiko nuke etxea. Egizia da, azkenengo 8 urtietan, inoiz baino goeko etxe kantidade gehien dela Euskal Herrian. Eta horrek ere lagundu izan da bala, nahiz eta gazte batzu erien, beste batzu ere bai. Alternatibak, guazen da monarkien bilatzera, mai gainean jarri, eta horrela botako txuko. Hitza eman dut sortzeak horretan joango ginela, gaina hitza jatera ginez. Bueno, nire eskaera zehatza da, eta da parte hartzen inguruan, gabeiz parte hartzea eta da bi puntu zeratia da, plenoen inguruko funtzionamentoen inguruan. Galtzen dizuet ia prestaudeten plenoetan elkarrei hitza emateko, eta ia prestaudeten plenoetan baita ere herriko taldei mozioak aurkeztu eta defendatzeko aukera emateko. Bestela ez parte hartzea ulertzen. Garbi azteko enez plenoetan hautzen emateko aldekua. Esan dut, komisioetan, batzordetan alderdi politikoak hartu dituztela erabakiak, alderdi politikoen ordezkariak erresponsabilitate bat dute herriak emanda, eta esan dut, iritzi, informazio, ideia, giza, sare bat dagoela egoeraren, sare bat dagoela egoeraren arlo desberdinetan lanian, eta hori erabili egin behar dela arlo desberdinetan parte hartzean bitartez. Parte hartzea proiektu bat egin da dagoenean, oso landuta dagoenean, erabiltzen bada, ez da zuzena. Parte hartzea erabilibia da, proiektua edo erabakitxea erabiltzen hasiera, lantzen da dagoenean, ez bukaeran. Eta plenoak dira, ezagutzek grafizien da. Parte hartzea buruz, nik, baina, batzar hori egin denean nola urte, zein batzordetan zuen parte hartzea eguruz, ez da gizien bat batzordetan zutxatzea eguruz. Eta aktak eta deialdiak azitzen. Ez, galdera jokertu erantzun kortu da denborarik asko egizarako, baina batzordetan bada aukera parte hartzeko. Nik uste nahi baino gutxi erabiltzen dela. Eta plenoetan, era antolatu batia baldin bada, ados daude parte hartze hori edo kolektibo, baina ez edo zemutan. Ikusi gabezeteke nola egin, eta era antolatu batean egitea, baina albertatik guk ez hori bultzatzeko. Batzarri guztiak nago, herritarren partaidetza defenditzen, eta esan duzuke, bai. Gure ustez, lan batzordeetan, beste gune eta arlo desberdinetan ere bai, eta plenoetan ere parte hartzeko aukera biako zenduketen herritarrok. Baina egisa ere, Alfredo hori zati baten arrazonen biako diot, plenora iritsi baino lehen nik uste proiektuak eta desberdinak ja adostu eta on biharko dira zela. Gure asmo hori da, hortarako lortu biharko gendukena da gehiengo absolutorik ez egotea. Hogeita bat segundu. Nik edakatzen bi pertsona esatu dira, nik ez? Ez daik galdera bat, daik eskaera bat, gu azkeneko hauteskunde bi ohiru, egon gaituke kanpa eta gure papeleta jatetu normalean papelera. Orduan, kontuetxeko orduetan, hemen nola dozen aprobetxautara partio politiko guztiak, eskau, maietan egotegean jendeari, atatan, oinartin dan bezala, baita gure botoak ere ipintzeko, ez da izen egon problemaik mailetan rekontuetan. Oinarte beti indek eta ez da problemaik hor, baina ja, aprobetxautara danak egon zartetet, nezitik hori kontan egitzea. Labur, batez ere Ovidio hori, eta lehen bere hitzaldian ipatu duenean egoera
gainditzaren alde dagoela, parlamento demokratiko eta ulertu dio, baita ere gero esan du biktimen aldeko zera bat ez nahi nivela sartu, aldeko eguna, edo biktimen aldeko zer plaka bat, orduan, nik badakit gatazka politikoa dela eta hemen Goibarren hilako asko dela, bai eta modu autonomoak, baina baita ere badakit, berak ere badakit, Goibarren gatazka politikoa dela, atxilotu asko, torturatu asko, kolpatu asko egon dela. Gatazka politiko baten, ondorio maila baten, larogei, garen banean berak izan badaki, Goibarren erorik ez dutela bakarra, eta hori dela eta endepilo bat duzela, iruzidezera Goibarren. Eta atxerago botata, ez da, erraztilera baldin bagoaz, ez da, ez dakiko Goibarren behiaz imagen zer, ez da. Orduan, ez dakit ze biktimarekin da bilen, bakarriketarena, eta konfrontatu duguena, ala guztierekin da bilen. Yo tengo previsto, no solamente tengo previsto, ¿no? Yo sé perfectamente qué es lo que pasa aquí. Es decir, la Guardia Civil a mi hermano le pegó 2 tiros y hubo 2 días de huelga en Goibar a cuenta de eso. Es decir, sé lo que se supone. Yo cuando hablo de las víctimas, es decir, yo voy a proponer a unas, tú puedes proponer a otras. Y usted con industria hori orain denbora. Gaur egunean erradia da. Justo eta baina industria. Ez da debatien ez izango zela edo zen hau. Entregoa gaude gastu egingo. Akatu. Abenduan ere bai. Batek lehen esan du oso ondo burutu egin dugula mai ingurua eta nahiko nuke Holande bukatzen. Oazen orain kanpora ez da eruko du, kanpoan ez dago problema. Bakarrik, hiru kontu. Mila esker zuei, etortzeagatik eta mila esker zuentzat eta mila esker ere itzultzailearentzat, kristo lara egin duela.